Niretzako benetan proiektu estrategiko bat, ezta? Gaur komentatu da moduen, Euskal Herri osora zabaltzen den proiektu bat, eta bai profesionalki, kultur munduen eta bai zinegotzi moduen oso interesgarrixe bitxantze jate. Horako proiektu bat etorri eskero, gainera nazionala, muga administratibotik kanpo doiena eta gainera sortzaile ezberdinek nire herrira etortzeko aukeri egonaldi batein nire herrixean, nire herriko eragileekin elkarlan bat sustatu, proiektu bat sortu eta gainera proiektu hori sortuko dana nire herrixen izango litzake berez da proiektu bat, zoragarrixe, ez dakit ze berba esan, baina kontuen hartu bida zelako apostu egin dugun, ez da, askok eta askok beste lanbide batzuk laga, eta benetan sinesten dugulako kulturan, benetan sinesten dugulako euskeran, herri honek bidabela euskal kultura komunitate sendo bat eta profesional bat, egin dugun apostu, ez da, eta apostu askotan poltsikuari behitxu barik, bisotzai behitxut, ez da, baina poltsiku beharrezko da. Eta horretarako benetan inbertidu da kultur proiektuetan. Eta hau da horretarako bat. Gauezan egoeretan gainera, gure sektorie ikusitxe zelan dauen, benetan auspo bat, arnaz bat, guk egin dugun apostu horri, eta guk, nik nire kasuen edo guk kolektibo moduen, eta beste hasibarri hasteko gogu edeukenentzako aukera bat, Euskal Herri osora gainera zabalduko dana, eta benetan profesionalizaziorako bidien urratzen do bat.